Egun normal bat zen gure mutilentzat baina bapatean. Bai, esan? Baserritar batzuk negutegi bat automatizatu eta HMI bidez kontrolatu nahi dute. Prest zaudete? Pentsatu gabe gure mutilak korrika irten eta baserrira joan ziren. Ikusi eta planifikatzen hasi. Ponpa, haizegailua eta berolanparak automatizatzeko eskatu digu. Baita mantentze plan bat egitea. Eta nola kontrolatuko dugu? Bi modutara egin dezakegu, zeren eta pantaila bat nahi duenez, pantailatik manual eginez eta sentsoreak automatikoki. Ondo ikusita, Markel. Niri ere ondo iruditzen zait. Planifikatu ondoren programatzen hasi ziren, gero kableatzen eta azkenik mantentze plana egin zuten. Kaixo mutilak zelan dijoa lana? Apa, amaituta, nahi duzu ikusi zela geratu den? Zer ondo noski. Gure pantailan bidez automatiko eta manualen jarri daiteke. Aldi berean bero lanpararen setpointa markatzen dugu eta ponpa eta haizegailua martxa jartzeko ere aukera dugu. Ponpa manualean zelan funtzionatzen duen azalduko dizuegu. Ponpa botoia pultsatuz gero beste irudi honetara bidaltzen dizu eta bertan ponpa on eta off jartzeko aukera ematen dizu. Haizegailuari ematerakoan beste pantaila honeri eramaten digu. Manualen jartzen badugu eta haizegailua on jartzen badugu, haizegailua piztuko egingo zen. Bestalde, manualan jarraitzen badugu eta haizegailua off ematen badiogu, gure haizegailua amatatuko egingo zen. Hezetasun sentsorea baratzean, sartzean eta hezetasun maila handia neurtzean, haizegailua martxan jartzen da. Nor eta scale baten bidez ehunekoetan neurtzen du eta SCL programa on-off batean eginez, hezetasuna 180 baino handiagoa bada, haizegailua martxan ipintzen da. Hezetasuna 100 txikia badago, haizegailua itzali eta ponpa martxan jarriko da. Tenperatura PT1 baten bitartez neurtzen dugu, ematen digun seinalea eskalatu eta PID konpak batera bidaltzen dugu balorea. PID-aren helburua nahi dugun tenperatura lortzea eta erregulatzea da ahalik modu zehatzenean. PT1arekin arazoak izan genituen akondizionagailuarekin. Hasieran heldu zitzaiguna hautsita zegoen. Orduan, beste bat ezarri behar izan genuen, baina ez zen ez akondizionagailu berdina, kalkulu batzuk eta 110 ohmioko erresistentzia bat ezarri behar izan genion. Akondizionagailu berriak -50, 150 gradu arteko temperatura akondizionatzeko gai da. -50 gradu zentigradurekin 2 voltio ematen zituela genekien. Eta 150 gradu zentigradurekin 10 voltio. Orduan,
temperatura 20 gradu zentigradu daudenean ematen duen balorea jakin nahi genuen. Kontuan izanik PLC-ak 10 voltioren irakurketa 0,27.648 baloren artean egiten duela, 10 voltio 27.648 izanik eta 2 voltio 515,29 izanik, kalkulua egin genuen 20 gradu zentigradurekin zer balore eman beharko luken beharrezko kalkuluak egin eta 5.529 balorea ematen zuen. Gutxi gorabehera 2,8 voltio. Ze ondo. Mantentze planen bat daukazue? Negutegian 3 mantentze mota daude, preventiboa gauza apurtu horretik begiratzea, plastikoa, hodiak, eta abar. Zuzentzailea zerbait hondatzen denean konpontzea, argiak, haizegailu baten bat, edo horrelako zerbait. Eta larrialdekoa, arazo larria bada bera konpondu behar duguna. Plastikoa, ura pilatzen bada,